Kaixo, gaur azalduko dugu nola kalkulatzen den pi zenbakia. Lehenengo objektu biribil baten diametroa neurtu genuen. Adibidez hau. Artile zati bat objektuaren inguruan jarri genuen. Hori eta gero artilea neurtu genuen. Gero kalkulagailuarekin artilearen luzeera zati objektuaren diametroa egin. Eta neurriak ondo egiten badituzu 3,4 ematen dizu gutxi gora bera. 3,7, 3,11 edo horrelakoak ateratzen bazaizu, neurriak ez dituzu zehatzak ateratu, baina nahiko ondo egin duzu. 3,4 pi zenbakia da, eta behar da zirkulo baten zirkunferentzia eta zirkuloa kalkulatzeko. Formulak hauek dira, luzera neurtzeko pi zenbakia bider diametroa eta zentimetroetan neurtzen da. Azalera kalkulatzeko pi zenbakia bider radioa berbi eta zentimetro karratuetan neurtzen da. Espero dugu gustatu zaizuela. Agur!